Edozein herrintzako garrantzi handikoa da eskola izatea, eta gehiago herri txikintzako. Zen eskolak mantentzen du herria bizirik. Hasi berria da, marterritan harrera ekitaldiain da, pasai jogu lekukoa urrengo urtean ospatuko den tokian, eskola Arroako eskolari pasazaio lekukoa, eta jolasetan hasita daude umek, 4 gunetan daude banatuta, herriko kiroldegian 2 gune, eta hemen eskola inguruan beste 2 gune. Jolasa dira munduko jolasak batzuk, zirkoan inguruan ere bai, eta baserri osasunakin ere lotuta dago. Haugarrena dira eskulanak, hoixen. Orduan eskola txikiagoa zen, ikasle gutxiago zituen, orain handitu da, eta adibidez nabarmenduko nuke oso herrialde desberdinetako jendea daukagula orain, zen badazkagu familiak hemen bertakoak noski, baina badaukagu Aldameneko herritikan Baliarraindik datoz 12 ikasle, eta badazkagu ere Senegaldar familia bat, Saharaui batzuk, Errumaniar familia bat, aniztasun handia daukagu eskolan. Momentu honetan, 75 ikasle daude, eta sartuko datorren urtean beste batzu, 5-6 bat ikasle, 9 bat uste sartzen direla, eta 6. mailako kateatzen dira 12 ikasle, alegira jungo direla. Garbi dago azkenen herriai bizia emateion zerbitzu bat dela, eta garrantzitsuna dela 12 urtera arte behintzat umeak herritikan atera gabe bertan ikasteko aukera hori edukitza oso garrantzitsua dela. Aurretikan egon du batzordetan banatuta, eta gero egia da egunean zehar azkenen histori guztia hau antolatzeko voluntario asko behar diala eta herria asko bolkatu da. Nik hitz labur batzuk egin ditut, eta horiek esaten hitzen bitarten gobat daukat nola 2007 eta 2011 artean aurreko legealdi batean herri nintzen, herri txikietan, hango bertako beharrak ezagutzen, eta gero gaina programa bat martxan jarri genuen Landa Gipuzkoa 32 izenekoa. Eta gogoan daukat garai hartan esaten ziguten, eta da herrietako bizitza mantentzeko, etzeden izan pixkat loiteko gune herri txikiak bere espazioa eta bere espiritua mantendu dezan, ezinbestekoa zela eskola txikien papera, eskola txikiak bizi mantentzea. Eta gaina esaten zuten arro, nola urte batetik bestela geroz eta aur gehiago zituzten eta evoluzio hori. Nik uste dut, klabea hor da hola azkenean, oinarritatik hasi behar dugu eskola txikien presentzia hori indartuz, eta gero hortik aurrera duintasunez eta horrekaz bermatu herri txikitako bizitza. Hori da gure helburua eta haber lortzen dugun. Gaur eskola txikitako eguna da eskola txiki hauek ezagutza etorri geha. Goizetik etorri geako zen, gero harrera ikusi deu, eta guain jolasetan egon geha eta guain zirkoagoaz. Inditeu tabiz, uztaia eta kuba. Ze urtero egon dira eskola txikik bizirik eta guk nahi deu segitu bizik egotea. Aigia ospatzen eskola txikitako egune eta festa eta ikastegietan gure herrie. Goizen indute harrera ekitaldia eta gero esan digute taldeka banatzeko eta joko kiten hasteko. Oso garrantzitsua. Atzo egun hau ospatzeko kiston pozez eta atzo hor pentsatzen, ze ondo ateakoan egun hau eta.